Kaipora. Munduko oihan tropikalik handiena da Amazonia. Erraldoia da erdi-erditik igarotzen den Amazonas izeneko ibaia ere. Bertan, animalia eta landare artean, hazi eta ezi zuten kaipora, neska indigena. Kaiporak oihaneko biztanlea esan nahi du Tupi guaraniz. Horrela hitz egiten dute indigenetako batzuek Argentinan, Bolivian, Kolonbian, Perun eta Brasilen. Kaiporaren zeregina oihaneko animaliak ehiztariengandik babestea zen. Hainbat trikimailu erabiltzen zituen horretarako. Arrastoak ezabatu, ehiztariei tranpa jarri, eta horretan beti zeukan laguntzaile bere lagunik onena. Basurdea. Urtero bezala, tore eguna iritsi zen, indigenen jaieguna. Egun garrantzitsua da eurentzat, baita gaur egun ere. Euren hizkuntza, kultura eta lurraldeak goraipatzen dituzte, indigenak izateaz pozik daudela adierazteko. Eta inguruko herriei eskatzen diete errespeta ditzatela. Kaipora etxetik irtetear zegoela, amak esan zion. Sasoiz etorri, arratsaldean toreiaia daukaguta. Bai ama. Basurdearen gainera igo eta egunero bezala, oihan erantzabiatu zen neskatila. Animalia guztiak atera zitzaizkion bidera. Egunon, Kaipora, baita zuei ere. Berak egindako bitxiak oparitu zizkien animaliei, tore eguna ospatzeko. Lore koloretsuz ornitutako burukua tximinoarentzat. Belarritako luma horia kapibararentzat. Lore koloretsuz beteriko lepokoa jaguarrarentzat. Eskerrik asko, Kaipora, esan zuten erregaluak jasoala. Ez horregatik. Nagiaren txanda heldu zen. Non da hartz nagi? Galdetu zuen Kaiporak. Non egongo da ba? Lotan? Lotan oraindik? Ea, ze opari egingote dio nik alferrontzi honi. Hausnartu zuen. Kaiporak aurpegia margotu zion. Nagia, hitzartzeaz batera, errekara joan zen ura edatera. Ene ba? Oiukatu zuen bere burua uretan islatuta ikustean. Hau bai aurpegi dotorea. Zeu izan zara, Kaipora? Nor bestela? Itzel dago, mila esker laguna. Ez da ezergatik, Nagi jauna. Untxiaren txanda heldu zen. Baina gordelekuan untxirik ez? Ehiztari batek zeraman sarean. Gaixoa, pentsatu zuen Kaiporak. Nola askatuko ote du nik txiki hori? Plan bat bururatu zitzaion. Eta halaxe azaldu zion basurdeari. Horbelez estaliko du horko zuloa, ehiztaria barrura eror dadin. Prest! Basurdeak pozarren erantzun zion. Bota bosteko hori! Katapun-pampun! Amarruan erori zen ehiztaria, eta harin-harin egin zuen ospa untxiak. Animaliek ez zekiten nola adierazi euren eskerrona. Kide bat gehiago aske, oiukatu zuten. Gora, Kaipora! Jolasean igaro zuten goiza. Arratsaldea iritsi zenean, neskatuak esan zuen. Jaia hastear dago, goazen denok herrira!
denak ari ziren korroan dantzan eta kantuan, lastosko gonez, lumasko burukuez eta animalia hortzez egindako lepokoez goitik behera apainduta. Etorri, esan zien Kaiporaren amak, eta hala, indigenek eta animaliek elkarrekin ospatu zuten toreiaia. Guztiak oihaneko bizikideak eta bertako hizkuntzaren, kulturaren eta lurraren babesleak zirela ez ahazteko.